Guatzazazte aurrekoan zer esan nizuen, gaur zer da igandia. Eta gaur ez balin bada igandia, itxi bideoa ireki beste bat eta igandian etorri honea. Bideo onta bakarrik sartzen da igandia. Beratu zute kalendarioa, gaur zer da igandia, beraz? Guaz. Esan nizuen aurrekoan ekartzeko kolakaua eta mantita. Azuzitzen esatea, pijama baita beharrezkoa dela. Así que, utziko ezkizuet, segundutxo batzuk, pijama hartzeko, jantzteko, eta honea berriz etortzeko. Bueno, oain bai, ezta? Guazen, hastia. Benetan, ardiak, eskezen naiz ni, hemen hartzai bat ez, orduan, aber, benetan, nundo? Hemen, egon berko luken hartzaia. Nunago, zer labetan, gure peleko hartzaina, mendi. ¡Hala, ze polita! Aber, ze gertatzen den. Aber, ze gertatzen den. Hala, Bito! Gustatuko zian olako toki batian egotia, hor baino bate emateko. Minuagoa ur termalak baldin bazien hobeto, oraindikan. Mino jo, bitu ze polita, Hei! Ez daki gere egiten? Jo... Buah, seguru nao, bitu ze paisai polita, Seguru nao, jasodun gutunean agertzen dela bere lehenoko emaztea, bueno, ikus egun eska huilin dela eta beretaz despeditzea doala. Ai, ama, mese, solako ez ezerrizatia, Gutxinez aurra ondo egotia.
Gure txalupa da hoi? Gure itxasontzia da hoi? Oain teorian gaude itxaso azpian, o txarkurren azpian, edo ez dakit metaforantzeko bat izango den, edo benetan itota gauden, edo ez dakit. Nabari daia bukaerara iristen nahi gehala. Ez dakit iritsi nahi duten. Giltza bat berdegu. Ah, ba ez. Kobazurora sartzen nahi gea. Bueno, hemen ikusi ezakegun nola Anjon etxea itzuli eta aurkitu zola etxea nahiko situazio txarrean eta kartel batekin esanez saltzen nahi dela etxea. Saltzeko dagoela. Ai, gaixua. Bueno, kristoko noketutzakin dago eta ia lehortzen den. Bare, ikusten denez, gertatu zaigun guzti hau izan da pixkat eukidun rekuerdoa putzutikan eroi denean, ez? Putzutik bera eroi denean. Jo, gutxinez kolore alaiak eta itzuli dira. Ez dakit sumatze dezuten bino musika pixkat. Ez da tristeago ez ezer bino bai da hola pixkat. Ez dakit. Nervioso jartzeko moduan edo hola iruditzen zait nahi behintzat. Bale, oain maten dunez tontor bate egotzen nahi gea. Ilerrira guaz, ezen da, ilerrira gai gajute.